Kaixo denoi, gaur kontatuko dizudan ipuina, Otso Maltzur izenekoa da. Otso Maltzur. Patakruak, Errusiako ipuin tradizional batetik abiatuta idatzi zuen ipuina da. Bazen behin. Otso, alfer bat, alperrontzio bat. Lanik ez egitearren, ez eizatzearren, beti egunero, arroza jaten zebilena. Arroza atzo, arroza gaur, arroza bihar. Egun batean, izpiluari begiratu zion, eta oso argala zegoela iruditu zitzaion. Oso argala nago, esan zuen Otsoak. Zerbait egin beharko dut. Gaurtik aurrera eizatzen hasiko naiz eta animalia jango ditut. Esan zuen. Halaxe, mendira abiatu eta lehenik eta behin hauntz batekin egin zuen topo. Hauntza, goseak nago eta jan egingo zaitut, esan zion Otsoak. Baina, aizu, nor zara zu? Galdetu zion hauntzak. Ni Otso Maltzur naiz, eta kabo zure posa, gorroto baitut, arroza. Hauntzak, ikaratu beharrean, pentsatu zuen. Badaki zer esango diodan. Otsoa, jan nahi nauzu, zabaldu ezazu ahoa, eta salto bat egingo dut, eta dena batera jango nauzu. Baina ze gertatu zen? Hauntza mendian gora jun, korrika berakasi, eta pamba! Bere buru eta adarrekin txoke egin zion. Ederra kolpea, 3 hortza utzi zizkion Otsoari. Otsoa, errekuperatu zenean, pentsatu zuen, hau da, hauntza. Baina berdin zait, antxe ikusten dut, astoa jango dut orduan. Eta esan zion. Astoa, goseak nago, eta jan egingo zaitut. Baina, zu, nor zara zu, galdetu zion astoak. Ni Otso Maltzur naiz, eta kabo zure posa, gorroto baititut, hauntzak eta arroza. Beno, ideia badaka zuretzako orduan, erantzun zion astoak. Azaitez nire izatxa jaten, nik bitartean belarra jango dut eta goxo-goxoa egongo nahi, xamurra. Otsoak kaso egin zion, baina izatxea hurbildu zenean, pamba! Eman zion ostikada ikaragarria. Begiratu, aritza zuaitz baten gainera. Ospa bidalutadan egin zion, eman zion ostikadarekin. Jetxi zenean, ardia ikusi zuen. Ardia! Goseak nago eta jan egingo zaitut, esan zuen Otsoak. Baina, aizu, nor zara zu? Erantzun zion ardiak. Ni Otso Maltzur naiz eta kabo zure posa, gorroto baititut hauntzak, astoak eta arroza. Ongi da, baina hurbildu zaitez nire gana eta izango dizut non aurkitu orratzak, hartaka, artileakin, galtzerdiak egin ditzakezu, erantzun zion ardiak. Otsoa hurbildu zenean, kraka! Koskai, hortzkada ikaragarria eman zion. Zurbil, utzi zuen Otsoa. Eta ardiak ospa egin zuen baita ere. Beia ikusi zuen orduan. Aizu, beia, goseak nago eta jan egingo zaitut, esan zion Otsoak oraingoan. Baina zu nor zara zu?
Ni otxo maltzur naiz, eta kabo zure posa, gorroto baititut, hauntzak, astoak, ardiak, eta arrosa. Bero, erantzun zion orduan behiak. Esne pitin bat eraten baduzu errapetatik, hobeto izango da zuretzako, esneak indar handia emango dizu. Eta otsoa kaso egin zion, makurtu zen behiaren errapetatik erateko, eta behia, pamba! Etzan egin zen bere gainean. Begiratu, alfombratxo bat bezala utzi zuen. Aplasta eginda. Errekuperatu zan otzua, gozea handia zeukan, eta oraingoan txerriarekin ausartu zen. Txerria! Gozeak nago eta zerre eta janegiko zaitut! Baina, nor zara zu? Erantzun zion txerriak. Bani otso maltzur, eta kabo zure posa, gorroto baititut hauntzak, astoak, ardiak, beia eta rosa. Bai, deia badaukat, esan zuen txerriak. Muturra eta belarria garbituko ditut. Eta horrela goxo egongo naiz. Igo nire gainera mesedez. Eta goazen, garbitzera. Elkarrekin joango gara. Eta hilo zen, gainera otsoa, txerri gainean, txerriak horrik hasi zen, eta iritsi ziren herrira. Hobe izango da, abisua ematen badezu bainua prestatzen hasteko. Esan zion, orduan otsoak indar guztiarekin. Oiukatu zuen, baina ze gertatu zen? Herrian zeuden txakur guztiak entzun zutela otsoa. Denak korrik abiatu ziren otso maltzurren atzetik. Otsoa korrika irezi aldegin zuen handik. Ikasi zuen gure otsoak. Erabaki zuen, handik aurrera, ez zuela gehiago animalirik jango. Ez zegoela engaizki bere betiko arroza jaten. Eta ala bazan edo ez bazan, zar dadila kalabazan, eta atera dadila Zumaiako plazan. Ondo izan.